Kaixo eta ongi etorri jakidunera. Gaurko bideoan, sistema bat ebatziko dugu. Hain zuzen ere, ez lineala dela. Sistema hau ebatzi behar dugu. Lehenengo ekuazioa esponentziala da eta bigarrena logaritmo. Hemen, hobe dela hastea batekin eta gero bestekin esponentziala moduan eta logaritmoren moduan. Hemen, beste bideo batean ikusi dugun moduan, egin behar duguna da 32 jartzea bi oinarritik. Orduan, 32 da bi berbost. Behin oinarri bera bi aldeetan euki, kendu ahal ditugu oinarriak eta geratzen da ekuazio simple bat. Gero erabiltzeko. Kasu honetan, logaritmoren propietateak erabiliz, lortu behar dugu gauza bera, logaritmo nepertarra bi aldeetan lortzea. Hau ere beste bideo batean dago. Gehiketa dagoenez, biderketa izango da. Orduan, nepertarra ikiz bideri eta nepertarra ikiz gehi nepertarrai gauza bera da. Behin berdinak izan, kendu ahal dugu eta geratzen da bakarrik ikiz bideri berdin zei. Orain sistema hau egin behar dugu. Adibidez, ordezkatzen metodo erabili ahal dugu. Hemen, goian, X bakanduko dugu, boskeni geratzen da, eta sartuko dugu boskeni hori isaren lekuan. Orduan, X-i izango da boskeni bideri berdin zei. Bost i minus i berbi berdin zei. Hemen, bigarren mailako ekuazio bat daukagu, i berbi minus bosti gehi zei berdin 0. Formulitarekin egin aldugu, bost plus minus, 25 minus 24, zati bi. Bi soluzio dauzkagu irako. Bata, bost gehi erro bat da bat, bost gehi bat zei zati bi iru, eta bostken bat lau zati bi bi. Gero honekin atera behar dugu isa. Orduan, isa bat izango da, iru bada, bost ken iru, bi. Eta bi bada, bost ken bi, iru. Eta hau izango da soluzioa. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik, eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.